Bueno, elementu kimikoei buruz hasiko gara hitz egiten, elementu kimikoak. Dakigunez, materia atomoz osatuta daude, atomo ezberdin mota daude, eta horiek ditugu elementu kimikoak, bale? Elementu kimikoak esan dugunez, atomoetan antolatzen dira, eta gutxi gora bera jakin behar dugu nolakoak diren atomoak. Atomoak badute nukleo bat, nukleo horretan dauzkagu bai neutroiak, bai protoiak, horrela dituko ditugu, hauek berdeak izango dira neutroiak, eta hauek urdinak protoiak. Esan dugunez, ditugu neutroiak, protoiak, P+ bezala dirasoko ditugunak, eta gero inguruan, horrelako orbita batzuetan, da sistema planetarioaren antzekoa, vale? Horrelako orbita batzuetan, ditugu kokatuta elektroiak. Esan bezala, badaukagu nukleo bat, nukleo horretan ditugu neutroiak eta protoiak, hau nukleoan, nukleoan, eta gero ditugu baitare elektroiak. Vale. Orduan, gauza ezberdinak. Lehenik eta behin hitz egingo du pizka bat, hauei deitzen zaio partikula subatomikoak, direlako atomo bat baino txikiagoak. Hitz egingo dugu protoia, neutroia eta elektroiari buruz. Inporta zaizkigun gauzak momentu izango dira haien karga, partikula hauen karga eta partikula hauen masa. Bueno, erreza izango zaizu ulertzea P+ jartzen dugunean da karga, idatziko dugu hemen, karga eta hemen masa. Vale. Erreza ingo zaizue jakitea, kasu honetan karga positiboa dela. Jarriko dugu orduan protoia positiboa dela. Elektroia da negatiboa eta neutroiaren karga da 0. Vale. Eta masa dela eta, jarriko duguna da protoia eta neutronaren masa nahiko antzerakoak direla, hau antzerakoaren simboloa da, horrek esan nahi du protoiak eta neutroiak masa antzako dutela, taldiz elektroia askoz basuago. Vale? Hori da ulertu behar duguna. Orduan, galdetzen digutenean protoia eta neutroiaren masa, jakin behar duguna da protoia eta neutroiaren masa oso antzekoa direla, baina direla elektroiarenak, baina askoz ere handiagoak. Vale? Orduan, demagun, imaginatuko dugu sistema solarra, ezta? Hemen daukagunen eguzkia, eta hemen inguruan planetak. Bueno, dakigunez eguzkia da lurra, baina asko ere pisutxoagoa, masatxoagoa. Galdetzen baldin badigute, sistema honen masa, normalean eguzkiaren masa esaterekin nahiko izango da, zeren eguzkiaren masa denez askoz handiagoa lurrarena baino, hau izango da lurra, orduan esan dezakegu, gutxi gora bera, masa gehi eguzkia, eguzkiaren masa gehi lurraren masa, gutxi gora bera izango dela eguzkiaren masa bakarrik. Honetan kasu berdinak gertatzen da. Atomoaren masa jakin nahi dugunean, nukleoaren masa jakitarekin, hori datiko dugu, masa atomoarena, esango dugu, dela gutxi gora bera nukleoaren masa. Vale, ederto. Bueno, elementu kimikoak adierazterakoan, jarriko dugu adibidez karbonoaren kasua, bale? Horrela agertzen da. C dela berikurra, hemen goian agertzen da zenbaki bat, karbonoaren kasuan 12 bat agertzen da, eta gero hemen 6 bat. Gero ikusiko du, hau taula periodikoan agertzen da horrela jarrita, horrelako zer. Bale? Eta hau da, karbono. Jakin behar duguna da, hemen azpian, edo azpian batzuetan goian agertu daiteke, baina beti da zenbaki txikia, bale? Honi ditzen zaioela, zenbaki atomikoa.
eta da elementuaren etiketa. Azkenean, 6 bat agertzen da hemen. Esaten baldin badigute, zenbaki atomikoa 6 dela, zuzenean dakigu karbonoa dela. Da izen bat bezala, karbona izan datzeko, daukagu izena, baina baita ere bere zenbaki atomikoa da bere etiketa. 6 bat agertzen diran, badakigu beti karbona izango dela. Eta hemen daukagu, beste bat, deitzen dela, masa zenbakia edo zenbaki masikoa. Vale? Goratu orduan, 6 denean, badakigu beti karbona izango dela, gero nitrogenaren kasuan daukagu 7, oxigenoaren kasuan 8, baina bueno. Orduan, jakin behar dugu zer den masa zenbaki atomikoa eta masa zenbakia. Bueno, esatea, letra hau Z dela, eta letra hau A. Vale? Orduan. Bueltatzen gara, esaten dugu daukagula karbonoa, 12, 6, ezta? Vale. Z, zenbaki atomikoa, izango da protoi kopurua. Eta aldiz, A, masa zenbakia izango da protoi kopurua gehi neutroi kopurua. Orduan, esan dugu, Z, barkatu, hemen erratu naiz eta aldebez jarri ditut, hemen izango zen goian 12, eta azpian 6, zenbaki txiki azpian egiten da normalean. Vale. Kasu honetan, ikusten duguna da, Z dugu dela protoi kopurua, ezta? Esan dugunez, atomo baten itxura honelakoa da, ezta? Hemen erdian nukleoan dauzkagu neutroiak eta protoiak, eta gero inguruan, ezta? Dauzkagu elektroiak. Kokatuta. Vale? Daude maila ezberdinak. Bueno, orduan, honek esaten duguna da, Z baldin bada 6, dakiguna da, karbonoaren kasuan, izango ditugula, zenbat? 6 protoi, ezta? Vale. Gero esaten digute, A dela 12. Vale, orduan, gu dakiguna da, neutroi gehi protoi dela 12. Baina dakigu protoi kopurua dela 6. Beraz, hemendik errez egingo zaizue kalkulatzea, neutroi izango dela 12 ken 6. Berdin, 6. Beraz dakigu dauzkagula 7 neutroi. Orduan, karbonaren kasuan izango baldin bazen hau, hemen egon beharko liratezke 6, oza, hemen daudela hau 5, 6, gero egon beharko liratezke 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta elektroiaren kasuan. Vale, elektroiaren kasuan, elementu kimikoak, normalean, daude nitrogenoa, dago karbonoa, oxigenoa, taula periodikoan agertzen diren elementu kimiko guztiak. Normalean, neutroak dira. Bueno, izatez beti dira neutroak, gero salbuespenak ikusiko dira, ioietan, katioiak eta nioiak, baina geroago ikusiko dugu. Orduan, jakin behar duguna direla, neutroak. Eta zer esan nahi du neutro izatea? Neutroa, esan nahi du, karga ez dutela, edo karga nuloa dela. Zer esan nahi du karga nulo izatea? Esan nahi du, protoi kopurua dela berdina elektroi kopuruaren arekin. Horrenek esan nahi du, berdin zaizkigu zenbat neutroi daude. Berdin zaigu, ze neutroiak ez dutenez karga, honetarako, neutroi izaterako, egon daitezke 10.000 neutroi, 0 neutroi berdin dio, ze kargan ez dute zer ikusirik. Aldiz, protoiak eta elektroiak bai. Protoiak eta elektroia dute karga bera, baina honek positiboan eta honek negatiboan. Orduan, karga nuloa izateko, demagun, 3 elektroi baldin baditut, dakiguna da, tokin bar ditu dela, 3 protoi. Orduan, hori da ikusten dela hemen. Zenbaki masikoarekin lortzen dugu protoi kopurua. Eta orduan, dakigunez, hau neutroa dela, neutroa da, 6 protoi ditugu, orduan zenbat elektroi? Elektroi kopurua izango da, protoi kopuruaren berdina, beraz, 6. Orduan badakigu, ekingo ditugula, 6 elektroi. Orduan berriz errepikatugu zein den bidea horrelako kasuetan. Ulertzeko zer den zenbaki masikoa eta zenbaki atomikoa. Gu daukagu elementu bat. Karbonoa dena.
eta daukagu hemen zenbaki bat, eta hemen handiago den beste zenbaki bat. Hau da zenbaki atomikoa. Zenbaki atomikoa esan dugunaz da elementuaren etiketa. Zenbaki atomikoa 6 denean beti badakigu karbono izango dela. Vale. Orduan, eta honek adierazten du zenbat protoi ditugun. Protoiak nukleoan kokatzen direnez, zenbat protoi ditugun adierazten digu. Ederto. Orduan ja, zenbaki atomikoarekin, ja lortu dezakegu protoi kopurua. Gero, zenbaki masikoa. Zergaitik deitzen da zenbaki masikoa edo masa zenbakia? Ba oso erreza. Lehen esan dugunez, jarri dizuet eguzkiaren adibidea, hemen barruan masa gehiena pilatzen baldin bada, esan dezakegu masa guztia erdian dagoela. Atomoekin berdina pasatzen da. Masa guztia nukleoan pilatzen denez, esaten dugu, atomoaren masa gutxi gora bera nukleoan dagoena dela. Orduan, masa zenbakia izango da, nukleo horretan dauden azpipartikula ezberdinak. Eta zeintzuk dira horiek? Protoiak eta neutroiak. Beraz, zenbaki masikoa, masa gehien pilatzen dutena, masa gehien daukatena, protoiak eta neutroiak dira. Horregatik, A da protoiak eta neutroiak. Vale. Protoiak baldin badakigu zenbat diren, neutroiak izango dira, A, ken, Z. Hor, beraz, neutroiak beti kalkulatu dezakegu A, ken, Z eginez. Kasu honetan, hemen erratu naiz, 6 da, eta hemen 7 bat jarri dut. Hau da, 6 neutroi. Vale. Eta azkenik, elektroia jakiteko, goratu behar dugu, elementu kimikoak direla, neutroak ez dutela kargarik. Beraz, protoi eta elektroi kopuru berdin izan behar dute. 6 protoi genitu benez, 6 elektroi izan behar dituzte. Beraz, daukagunean edozein elementu Z zenbaki atomikoarekin eta A zenbaki masikoarekin, dakiguna da, protoi kopurua izango dela Z, neutroi kopurua izango dela A, ken Z, eta elektroi kopurua izango dela protoi kopuruaren berdina. Eta hori da, jakin behar dugun egiten edozein kasutan.